Urrengo islaria Ingvil Marinborg izango da. Bera ekoizle exekutiboa da Norvegiako NRK telebista publikoan. Eta besteak beste nerabentzat sortutako Jenter, Mia eta Eskam bezalako telesail famatuen ekoizlea da. Gaur egun Rot deitzen den dramedi proiektuan dago murgilduta Ingvil. Eta kontatuko digu, zer dagoen nerabe historia hauen arrakastaren atzean. Eta Norvegiako telebista fikziora hurbilduko gaitu Ingvilek, hango egiteko moduak berarekin batera ezagutzeko. Orduan, Ingvil, zure txanda. Thank you. I think I'll take this off. Hi guys. Eskerrik asko, kaixo. I'm very happy to be here. Oso pozik nago hemen izateaz, eskerrik asko Amaia. Now you know a little bit about me, but I know nothing about you. Arkeztu naute, zuek nere berri badaukazute, baina nik ez dakit ez zer zuei buruz. Zuei buruz, eta orduan zerbait egingo dugu. Zuetako zenbatek egiten duzue irrati edo telebistarako edukia. Eskualtxeko duzue favorez? Okay. Ederki. How many of you make content zenbatek egiten dezute edukia interneterako? Good. Primera. Bai. How many of you are students? Zuetako zenbat zerate ikasleak? No. But we have some younger professionals, some Badazkagu older professionals. Profesional gazteak, ezain gazteak. How many of you work zuetako zenbatek egiten duzue lan euskeraz nagusiki? Yes. Good. Lovely. Ederki. So, I'm Ingvil Marie Nyborg, and Nere I am the Ingvil Marie Nyborg da, eta Eskameko produktorea naiz. Urte terdi daramatzat, bertan, lanean. And became very ill. Bueno, urte terdi nemanean lanean, gaixotu egin itzan. Hours a week. Astean, laurogeita mar. Ordu lan egiten nuen, etzen oso ideia ona. Eta gauero bi hiru ordu, baino gehi oloni lo egitea da batek egin behar duena, ezta? Edo nola ere, hasi baino lehen, I would like to say that zerbait esan nahiko nuke. In Norway we do have Norvegia bi eremurriko hizkuntza dauzkagu. You know that. Badakizute, ezta? You know a little bit. Biak ere Sami hizkuntzak dira. The Sami population Sami populazioa ez da oso handia. Sami gehiago daude Oslon, Norvegia iparraldean baino. Baina Norvegiak estrategia politiko bat izan du bigarren mundu gerraz geroztik gure hizkuntza gutxituak babesteko. Guk bultzatzen dugun hizkuntzei dagokienez ez da zentralizazioa, diversifikazioa baizik, diversitatea baizik, hiru hizkuntza ofizial dauzkago, Norvegiera, Norvegieraren bigarren bersio bat. Portugesa eta gaztelaniaren arteko berdintasuna dauka, ederki ulertzen dugu alkar. Eta gero bi Sami hizkuntza dauzkagu, desberdinak, elkarren artean, eta NRK katean zabaltzen ditugu programak hizkuntza hauetan. NRK kate publiko bada eta dirua petroliotik datorkigu gehien bat. 1972an petrolioa aurkitu zen, kointzidentzia hutsez, loteria irabaztea bezalakoa izan zen. Gure herrialdean ez daukagu hemen dauzkatzuen arazo sozialak, gu Europar Batasunetik kanpo gaude, 1972an erabaki genuen Europar Batasunetik kanpo gelditzea, arrazoi politikoengatik. Ez genuelako fasistek sortutako fronte baten barruan
egon nahi. Laurogeita batean berriz botatu genuen Europar Batasunaren aurka, eta kasu honetan ez genuelako petroliotik irabazten genuena banatu nahi. Petrolio esportatzaile nagusienetako bat gara, biztanle kopurua kontuan izan da, eta bomba esportatzaile handiak gera. Urtero, 5.000 milioi korona esportatzen dira arma produkziotik. Baina guk ere burua bake herrialde baketsutza daukagu, eta iruditzen zaigu adiskide onak gerala edo kontinenteen arteko eta Europar barruko lagun ona gerala, baino otaneko burua gure herrikoa da. Eotzen modutan ere guk petrolioaren loteria irabazi genuen, gure telebista publikoa gure herrialdeko kate nagusia da, gainerako kateak baino askoz handiagoak gera, eta hori nola gertatu da? 4 billion kroner a year in funding. Ba, 4.000 milioi korona inbertitzen dira urtean, eta claro, horrek lagundu egiten du. Alor guztietan gaude, streaming bidez, irratian, telebistan, online bidez, eta hori oso lagungarria da ikusentzulen gana iristeko, ez da? Asteko, have been looking and I found this very interesting video. Guztiz interesgarria aurkitu dut. Made by some, I guess some rappers down in Madrid. Madrideko rapero batzuk egina dela, uste dut. Eta nori zuzentzen zaio, ba, Espainian dagoen arazo haundi bati buruz hitz egiten du, arrazismoari buruz. Arrazismoa hemen askoz haundiagoa da nire herrialdean, baino hemen pobre gehiago daudelako, eta jendea pobreak haserreago daudelako, ezta? Eta hemen ikusi dut musulmanak egurtzen, eta ikaragarria da. Ni herrialde, iparreko herrialde aspergarri batetik nator, eta hola, eta tira. So, something like this. This is my beginning. Hau da nire aurkezpenaren hasiera. Edukia berpentsatzen, aro digitalean. Now, I want to say that I've been working with online content. Esan beharra daukat, 2007-tik ari naizela interneteko edukiak lantzen. Nik fikziozko telesailak egiten ditut, iraganean dokumentalak egiten nituen, baina ikusi nunean fikzioarekin gauzak idatzi eta kitxo egin dezakezula, edo idatzi dezakezula jendeak jakitea nahi dezuna itxingabe realitatean noiz gertatzen den, baina iruditu zitzaiten hau askapen handia zala. What is it called again? Un ahorro de tiempo para mí. Gaztelaniaz jarraitzen du. Erkatu, denbora aurrezteko aukera ematen duela ikusi nuen, ez da? Baina gu aro digitalean bizi gara, zalantzarik ez. Hau da, orain azalduko dudana. Zer egiten dut, zergatik, ikustea gustatzen zaizkidan gauza batzuk erakutsiko ditut. Gaur egun ez de telebista ikusten, aspaldi utzen nion telebista ikusteari. Inoizko arrakazarik handienari buruz hitz egingo dizuet, Scam izena du, eta
nola arrakasta planifikatua izan zen. Etzan izan alako zustekoa guretzako. Herrialde askotan saldu zen, izugarrizko arrakasta izan zuen. Hori, ni eskamen egon eta gero gertatu zen Facebookera pasatzea, eta bar, baino guretzako zan telesail bat 16 urteko jendeari laguntzeko bizitzako zailtasunei aurre egiten. Baina ez hori bakarrik, heldua izatea zaila da, beti izan da eta beti izango da zaila. Eta gero, berrikuntzari buruz, dakidan guztiari buruz hitz egingo dizuet. Zer dakit, berrikuntza gogorra dela, zaila dela. Amerikarrek esaten duten bezala, innovation, edo berrikuntza, zerbait gogorra da. Denek nahi dute berritzaileak izan. Ez du inorrek aspergarria izan nahi. Eta telebista irrati arduradun asko gazte jendearen gana jotzen dute berrikuntza bidez. Baina jende honek askotan ez daki askorik bizitzari buruz. Eta oso garrantzitsua da gazteak, zarrak, beltzak, txuriak, musulmanak, kristauak, sinestunak, ez sinestunak, denak elkartzea horrela eduki eta zentzu berriak sortzeko. Roti buruz hitz egingo duet ere bai, gaztelaniaz, euskeraz da, ibaia edo nahasmena. Baina honekin hasiko gara. Hau da, gogoan izan behar dezutena. Beti egon da internet. Gehienok ezagutzen dugu internet aurreko denbora. Permiso Martial. Hemen, areto honetan daukagun historioa ikeragarria da. Gauza, Espainia desberdin askotan bizitu zarete. Espainiak niretzako Europako historiarik gehienak dauzka. Urrezko mehatz bat daukazute historioi dagokienez, eta kontatu behar dituzute historio horiek guztiak. Bi egun daramatzat Euskal Herrian telebista ikusten, eta zera ikusi dut. Azpititulorik gabeko pelikulak. Como se llama? Nola esaten da? Bikoiztuak esan nahi du. Doblado, sí. He estado viendo películas dobladas americanas de calidad, o sea, de historia muy baja. Y he estado mirando, escuchando una cadena euskera de canciones euskeras. Y las canciones son súper bonitas, pero la realización del contenido debería ser mucho más alto para que puedan sentir de veras lo que tiene el contenido. And it deserves it. Eta merezi du ondare kulturala Euskal Herriaren kultur ondarea ikaragarria da. I'm struck by lightning every day when I read about your region. Euskal Herriari buruz irakurtzen dudan aldiro, zur eta lur gertatzen gelditzen naiz. Asko irakurri dut Espainiari buruz. Me acuerdo de la Guerra Civil, como eran entonces. Me acuerdo muy bien. De 6 años yo tenía un miedo increíble. Normal. Porque mis padres tenían miedo. Ellos nunca viajaron a España antes de que se murió Franco y de que este hombre se fue. But after we did,
currently I'm watching this. Eta gaur egun hau da ikusten dudana. Edo zer dena ikusten dut, baina bereziki fikziozko telesailak, hori da nire pasioa zergatik. Ba, fikziozko telesailak is a machine of compassion. Kompasio tresna badirelako. Nik egin nahi dudan guztia, zer da, mundua leku hobea bihurtu. Hori da, denon azken helburua, ezta? Eta fikziozko telesailen bidez iruditzen zait hori posible dela. Azken batean, denok berdinak gera, maitasuna behar dugu donok, denok daukagu beldurra ezote ez gerala izango behar bezainonak, ala sentitzen dugu mundu osoan. Gero itzengo dut eskameri buruz, eta azalduko dut pertsonaiak nola sortu genituen ikusentzuleek pertsonaio horiek maitatzeko moduan. Neri garapenean gehien gustatu zitzaidana Sanna izan zen. Norvegian bizidan emakume musulman gazte bat, musulmana izateko borrokan, biktimatzat hartua izan gabe. Hau da ikusten ari naizena, orain proba bat egingo dugu. Baldin badakizute, ahoz goraz esan zer da hau. Which series is this? Zein telesail da hau? Game of Thrones. Game of Thrones. Do you watch it? Ikuste alde zute. How many watch Game of Thrones? Zenbatek ikusten dute Game of Thrones? Batzuk. It's the best storytelling ever. Inoizko kontakizun onena da. Sugezar bada, bai, erdiaroko Europan, fantasia bat, baina pertsonaiak oso onak dira. Eta denok gaude irrikitan noiz iritsiko da urrengo temporada. Baten batek ikusten aldu hau. Ikusi aldu zute hau. This is Atlanta. Atlanta. The guy to the left is Ezkerreko gizona da, Donald Glover. Actually, this is the first series in the US. Hau da, Estatu Batuetan an African American showrunner. Egindan lehenbiziko telesaila arduraduna beltza duena Huxtable egiten zen garaia eta gero. Eta hemen azaltzen dute zer dan Estatu Batuetan Afrikar Amerikarra izatea eta bildurrak jota bizitzea. Baten batek ikusi aldu orain pantailan agertzen dena. Pertsonaia oso onak dauzka. Kontakizuna oso ona da. Eta hau, ezagutza alde zute. Not so much. Ez zainbestek. Well, this is HBO. Do you have HBO here in the HBO da, hemen badago ez da? This is Insecure. Insecure. Issa Rae is a comedian. Protagonista. And she has made komikilari bada, edo komedia egiten du, eta azaltzen du zer nolako bizitza daukaten emakume beltzek Los Angelesen gaur egun, eta irautzailea da telesail hau. HBO-n ematen dute ere, bai? Anyone seen this guy? Ikusi alde zute gizon hau. You like him? Gustatu zaizu. I love him, Ray Donovan. Ikaragarri, Ray Donovan. He has a lot on his plate. Gauza asko dauzka kudeatzeko. Eta hemen, emakume hau? From Better Things. From Better She's Things. She's a single mother with three kids trying to survive as Irume dauzka, ezkongabe dago, eta Los Angelesen bizirik irauten saiatzen da. Gozen eskamera. Yes. In our case, biggest success ever. Inoizko gure arrakastarik handiena izan du da. We started with interviewing 100, 200 kids. Ehunka gazte elkarrizkatzen hasi ginen, 200 gazte elkarrizkatatu genituen hasieran, 12-15 urte bitartekoak pentsatzen ari ginen, baina ez, ze haiek ezin dute sexurik eduki Norvegian, ez da? Eta hor du,
10. Daukagu Gender, orain zazpigarren denboraldian daude. Barkatu, hamargarren denboraldian. Eta beraz, guk ez genuen saio berri bat egin nahi, beste zerbaiti buruz hitz egiteko gai ez baginen. Ez da, eta zer da gai berri hori nera bezaroa? Adibidez, egure saioan ikusten da neska txagazte bat umea izatetik nera beizatera pasatzen. Ez da hori aurreko telesailean. Eta eskamen beriz, ikusten dugu nola pasatzen dira nerabeak izatetik gazteak izatera. Eta albanu egingo nuke beste telesail bat langile izatetik pentsioduna izatera prozesu hori erakusten duena. Ez da erakusten zergatik, hori adin diskriminazioa da nere ustez. Gure negozioak zaharrak diskriminatu egiten ditu. Eta zuek ahalmena daukazute hori horri aurre egiteko. Nik 47 urte dauzkat. Eta 60 urte dauzkadanean asko gustatuko zait. Eta gustatzen zait gazteak ikaratzea hau dena esanez. They just started out. I know more than them. Oraintxe hasi dira, nik beak baino gehiago dakit. Eta gauzak horrela dira. Eta aldi berean entzun egin behar dira, entzun behar dut esaten duten guztia. Baina 25 urte dara matzat negozio honetan, interneteko garapena lantzen adibidez. So age do not should not scare. Eta adinak eluke inor ikaratu beharko. Jakintzak bai eta behar beste jakintza ahaldu zuen jakintza guztia bildu edozein adinetan. Erakutsita dago zaharrak ez dutela gaitasun gutxiago gauzak ikasteko gazteek baino hori mito hutsa da. Tira, scam. Arrakasta planifikatua. Telesaileko neska gazteak denbora luzeaz planifikatu genituen. Gazteek Mia egin baino lehen eta Sara baino lehen hasi nintzen interneterako fikziozko telesaileak prestatzen 2007an. Orduan Lonely Girl 15 geneukan. Which was a webcam YouTube series that was fictional. YouTubeko fikziozko telesail bat, webcam batekin grabatua, jende guztiak uste zuen egitazkoa zala, baina fikzioa zan. Eta guk hasieratik esan genuen garbi nolako produktua eskaintzen ari ginen. Beste sail batzuekin. Guk beti esan dugu zer egiten genuen, 1500 umeren artean aukeratu genituen gure protagonistak, audizio irekiekin, 1500 ume etorri zitzaizkigun guztiekin hitz egin genuen. First round, 1500. Lehenbizi 1500ekin, bigarren saioan 400-450ekin, eta guztiekin itzen genuen. Eta eskatu genien erakusteko bere talento guztiak, zertzan garrantzitsua beren bizitzan, zea jolazitzaien. Eta anistasun handia izan genuen. Musulmanak, kristauak, deabruaren jarraitzaileak, gay jendea, heteroseksuala, era guztietako personak. Satanista batzuk, elizarekin oso erlazio bitxia daukaten batzuk. Edo zen kasutan esan bezala, arrakasta planifikatua izan zen. Lehenago ere egin genuen,
We had already done web drama for 7 years. Zazpi urte geren eramatzan interneterako fikzioa egiten. Ba, genekin nola kontatu istorioak denbora errealean. Hau da, gertatzen dela suposatzen den momentuan argitaretzen duzu eta horrela publikoak harremana edo jendearen publikoaren erreakzioa da pixka bat futbola ikusten denean bezala, ezta? Eta horrek eskatzen du etengabe jarraitzea programa. Scam da lotxa. Norvegian, ez? Ikusi genuen Norvegiako neska gazteek daukaten arazo nagusia dela lotxa sentitzen dutela. Ez direlako behar bezain argiak, argalak, onak, sexualak. And we wanted to tell girls eta and boys neskei eta mutilei esan nahi genien behar bezain onak dirala. Okay. Ondo joango zaiela dena. Ez daudela bakarrik. There are many like you. Jende asko dagola beraiek bezalakoa. And all will be well in the end. Eta azkenean like dena ondo joango dala. Ze John Lennonek esaten duen bezala, ondo ez badijoa, esan nahi du ez dala bukatu. Edo ez dala amaiera. Hau da guk erabiltzen dugun metodoa edukia sortzeko. Jende askorekin hitz egiten dugu, albezin beste jenderekin hitz egiten dugu, ikusteko zer dan behar dutena. N in NABC is eta NABC sistemaren helburua da beharra. Zein da publikoaren beharra? Eta oso garrantzitsua da beharra eta nahia ez nahastea. Izan daiteke Espainian 1980ko hamarkadan jendeak nahi zuena izatea el precio justo edo 1-2-3, baino ez dut uste hori izanik behar zutena. Horri buruz pentsatuta esango nuke. Espainiako finantza sistema izan duen funtzionamenduan, ba, 1-2-3 y el precio justo izatea arazoaren iturrietako bat, ez da? Okay. So the N is for need. Eta helburua da, NABC-ren NA da, niz, beharra, A, approach, bai, gaztelaniaz, enfoke. Acercamiento. Acercamiento significa, approach means, from what you have learned alegia, that the audience need, how ikus publikoaren beharrak jakinda, nola landuko duzu zure edukia. I don't personally care so much about niri ez zait askorik ardura edo axola ze medio erabiltzen den. Niri iruditzen zait kontakizun guztia lineala da. Hemen hasten da, hemen erdia daukagu eta hemen amaiera. Interneten, Facebooken, Instagramen, telebista linealean, streamingen dagoen, ez du axola. Lasai denok. Internet will stay here. Internet gurekin geldituko da. Young people will use gazteek beste sare sozial batzuk erabiliko dituzte. Hau da, gazteek eta zarrek ez dituzte beti sare sozial berdinak erabiliko du. Instagramen zarrak gehiago parte hartzen dute. Eta Norvegian gazteek gero eta gehiago dauzkate Nokia 2310. Baina jendea gero eta espertuago dago etengabe interneten egoteaz. Jendeak arnasa hartu behar du. Horrek ez du esan nahi Snapchat begiratzen ez dutenik. Etengabe konektatuko dira Snapchatekin, beren lagunekin, hori behar gizakien
behar bat da, baina nire amak 75 urte dauzka eta askoz gehiago dago online nire lagunak baino. Eta nire alabaren lagunak etengabe daude interneten, egia da, baina hori beren bizitzako parte bat delako, arnaz hartzea bezala. Eta nire amaren belaunaldian, Norvegian, ba, elefanteak kristalezko denda batean bezala daude, etengabe. Eta adibidez, gabonetako afaritan telefonoekin, mesedez, utzi telefonoa alde batera. Eta ahorrek zer esan edu? Ba, nola gauzatu hautemandako behar horiek, ezta? Nire aukera fikzioa da, hori da nik ongien egiten dudana. B, zein da? Benefizioak, irabaziak. Horrek zer tan laguntzen dio zure konpainiari, zure taldeari? Nola laguntzen zaitu profesional bezala? Zein onura ateratzen dituzu hortatik? Bai, zuk, eta garrantzitsuagoa dena, zein dira publikoarentzako onurak. Lortu nahi dituzun onurak zein diren argi eduki behar duzu. Hori nola esatea frantsesez, hori delako izateko arrazoia nola baita esateko. Raison d'être. And you have to do it better than the competition. Eta lehiakideek baino hobeto egin behar duzu dena. If you don't do it better than the competition, hala egiten ez baduzu, publikoak lehiako produktuak aukeratuko ditu. It's a very tough fact in our industry. Gure sektorean hala da, baina pizgailu edo akulu handia da. Gauzak hobeto egiten badituzu, aukeratu egingo zaituzte. Gure programa aukeratu izan bazan, ez zen kointzidentzia izan, lan handia egin genuen. Pena ematen bat ira ez, berdin zait, Facebook saldu izana. Baina nahiko nuke gure programa ikusten duen jendeak munduan zehar berek egitea bere programa erosi beharrean. Kontatu itzazue zuen komunitatearentzako garrantzitsua diren istorioak. Hemen Euskal Herrian garrantzitsuak diren istorioak. Aurrekontua oso txikia da eta modu horretara publiko gaztearen gana iritsi zaitezkete nun eta la generación de 1000 euros ni siquiera es verdad, ganan menos que 1000 euros. In a country where you just have you know the situation in Catalonia. Ba, ezagutzen duzu Kataluniako egoera zein dan, ezta? Eta hemen Euskal Herriko egoera ere. Siempre ha sido una historia, bueno, como dice Ana Belén, España. A veces madre, siempre madrastra. Y yo sé muy poca de la política de aquí, pero estoy intentando entender lo más que puedo, porque ustedes están en el centro de Europa con la Festival de San Sebastián, con una arquitectura increíble, con un pueblo de uno de los más guays de España. Ustedes tienen todo. I'm very jealous. Inbirilla hundilla dizuet. But I am surprised that baina harrituta nago ikusita ez dutela berrikuntza ikusten, alegia ez dagoela alako berrikuntzarik telebistan. Espainia oso herrialde patriarkala da, eta nik zuentzako zer nahi dut. Ba, gauza berriak egiteak min ematen du, bai. Baina blog bat egitea, fikziozko edukiarekin, edo zen gaztek egin dezake eta egiten dute. Eta telekast baten bidez blog bat egitea, orain hemen gertatzen diren gai sozialei buruz. El pueblo de aquí, you have struggles. Hemen gatazkez dauzkazute.
much bigger struggles than I can even imagine. Nik pentsatu ditzazkedanak baino askoz gatazka handiagoak. Istorio asko eta asko daude kontatzeko. Igandean Elizara joan nintzen eta han zaharrak zeuden bakarrik, ezta? Which I was not surprised because ez nindun harritu noski gotzonek. Well, the gentleman that caught me in the air, brought me from the airport. Aireportutik ekarri ninduen gizonak esan zidan. Hemen jende zarrasko dagoela. Ya mayores, pero los mayores también son muy importantes. Los jóvenes son muy importantes. Los de the middle age son importantes. Everyone matters. Jende guztia da garrantzitsua da. Eta Shame programarekin publiko guztia erakarri genuen. Denok izan gera gazteak, edo izango gara gazteak, edo izan gara gazteak, eta 90 urte daukan edo zen emakume gogoratzen du zer zen gazte izatea. Teknologia aldatu egiten da, baino jendia ez. So competition, competition, competition. Eta leia, leia eta leia. Leiakideek baino beto egin behar dituzue gauzak. Zaila da, baina hori da publikoaren gana iristeko modu bakarra. Then again, how hard can it be? Eta gainera ez da inzaila ere. How many drama series for zenbat young fikziozko telesail daude euskaldun gazteentzat? Zenbat dauzkatzute? One. Bat. For young euskeros. Euskaldun gazteentzat jendeak ikusten du? Good. Ederki. Is it online? Online dago? So linear television online. Ta telebistan eta onlineen bilak. Primeran. Now again, I think that it would be really, really cool iruitzen zait, to primeran, know more in the workshop because I know very little about your context. Gero tailerrean okay, zuen berri jakitea oso ondo egongo da. Eta programara itzulita, Nura, neska hau, Nura, was a very important development for us because guretzako aurrerapen handia izan zen, ze who just want to be perfect. Perfektuak izan nahi duten hoiek guztiak ordezkatzen dituelako. Gazte jende asko guztiz estresatuta bizi da. Ikaragarrizko eskaerak, exigentziak dauzkatelako. Notak, unibertsitateak, itxura, nola izan lagunak, nolakoak izan beharko luketen mutilek. Isaac. To your right. Eskubitan. He was for us the answer to the guretzako erantzun bat izan zen. Please tell a story about the young mutil gazteek eskatzen ziguten mesedez kontatu mutil gazte gehi baten historia ez da oso femeninoa. And at the same time we thought we will not shame feminine eta esan genuen ez ditugu mutil edo gizon femeninoak lotxaraziko, borrokan daudelako asko, baina hala ere mutil gazte hau aurkeztun genuen, eta honek ordezkatzen du nola izan genero fluidoa edo gay gaur egungo gizartean. That helps. Sana. She's a direct response to young Muslim women in Norway saying that Norvegiako neska gazte musulmanei zuzendutako erantzuna da. Esate ziguten, aspertuta gaude nola tratatzen gaituzten. Oso nekagarria da etengabe eksotizatua izatea, etengabe galdetzen diguten. Nungoa zea jatorri, zergatik daramazu buruko zapia? And you I'm sure you have the same I've seen eta seguru hemen Chabu, bueno hemen jende gutxi ikusi ditu buruko zapiarekin baina jakina hemen immigrazioa ez da Europa iparraldekoa bezalakoa sana garrantzitsua da she has made old Norwegian ladies ze Noruegako Norvegiako barkatu angry white men gizon, txuri eta emakume guztiak orain
Beldur gutxiago diote buruko zapia daramaten emakumeei. Kontu erlijiosoa da, bai, baina oial puska bat besterik ez da. Ez dauka bestelako kualitate magikorik. 3 years fighting for the mission. Hiru urte misioarengatik borrokan. Denok daukagu misio bat. Gure programaren misioa izan zen neska gazteak ezitezen hain bakarrik sentitu beren bizitzari aurre egiteko garaian. Zenak antzeko zerbait bizi zuen, baina murriztu egin genuen. Guk nahi izan genuen azan, tabuei aurre egin eta erakutsi gazte jendeari beldurrei aurre egitea garrantzitsua dela. Ze beldurra beti da okerragoa aurre egin behar zaion hori baino. Eta 1,200 ume ezin dira okerregon. Hainbeste jenderekin hitz egiten dezunean, egoeraren irudi ona osatzen duzu. Orduan, misioa geneukan, estrategia, eta esan dedan bezala, berrikuntzari buruz, dakidan gauza nagusia da, min ematen duela. Ze irrati telebista tradizional batean, nerea, adibidez, Europako testu inguruan oso modernoa da. Online bidezko soluzioi buruz hitz egitea, eta nola... Nik ez dut inoiz nere programen zabalpena egin nahi izan, ez da? Nik nahi dena da edukia bere kasa edo bere balioz hitz egitea, ez da? Ze hasten baldimazera... kazetariekin hitz egiten, ez daukazu astirik zure lana egiteko. Sentitzen dut hainbeste historio desberdin kontatu izatea, behar bada zaila izan zaizue nire hildoari jarraitzea, baina galderarik baldin badaukazute, hemen nago, eta hemen txea daukazute nire Facebook eta nire Instagram. Ez dakit galderarik badagoen Inbilentzat. Arratsaldean lauretan egongo da workshop bat hemen, NABS metodologian sakontzeko bereziki, deno gonbidatuta zaudete, nahi baduzue etorri. Bai, badaukagu galdera bat. Eskerrik asko. Bueno, galdera ez da, hemen hau. Aipatu duzu adina eta jakintza. Erderaz egingo diot bestela? Ez, badauka itzulpena bai. Bai. Jakintza eta adina... Si no le importan los demás. Bai. ¿Importa seis? No, me pongo esto, está bien. Vale, no. Has citado... A ver, voy a pensar en castellano ahora. Has citado la edad y la sabiduría. Y estoy de acuerdo con lo que has dicho. Yo no soy tan joven y todavía estoy aprendiendo. Y me gusta mucho enseñar lo que he aprendido. Entonces, no me gustaría que tú te fueras de este... De este foro sin saber la opinión que tenemos unos de nosotros. Sí. Y es que en este país no tenemos un conflicto social, tenemos un conflicto político. Sí, sí, sí. Y el problema no lo tenemos nosotros, lo tiene el gobierno español. Lo sé. Y pues me gustaría que fueras una de las embajadoras de lo que vivimos aquí. Y muchas gracias por todo. Pero lo soy, ¿eh? Sí. Yo cuando estoy en mi tierra hablo muchísimo sobre la situación aquí en España. Yo leo todo lo que puedo encontrar. Ahora, las revistas, no, la prensa española, para mí es un poco difícil entender porque es todo muy conservativo a vez en cuando.
Y ustedes vienen de una cultura, de una política, que la historia es muy diferente. El diario vasco, ¿qué es? ¿Es derecha, izquierda? Yo no tengo ni idea. Mira, solo con decirte una anécdota que he recibido ahora mismo. Ayer yo participé en una comisión del Parlamento Vasco de educación y hasta se han confundido con mi nombre. No me digas. Pues eso. Qué horror. Pues es una simple anécdota que refleja la realidad que vivimos. Sí, sí. Y en todo caso también has citado que la televisión tiene que... Bueno, en euskera la televisión... Solo con decirte que el año 1982 la lengua oficial fue pues hace 35 años. O sea que vivimos una realidad y yo creo que para los años que llevamos hemos hecho un esfuerzo muy grande. Sí. Pero de todas formas hay que seguir. Pero gracias, pero por eso lo digo. La historia, la política que han vivido ustedes en el País Vasco, en Galicia, en Navarro, en Cataluña, en Valencia, o sea, en cualquier parte, la relación con Madrid, con Felipe González, cuando yo vivía en España, la PSOE, o sea, la historia tan negra que han tenido, yo solamente digo que ahí hay historias que para mí son increíbles de riqueza, porque en mi país no hay esas historias. Tenemos una sociedad tranquila. Nadie está luchando como hay luchas aquí en España. Yo solamente quiero decir que úsalo porque el pueblo lo necesita, es muy claro para mí. En Cataluña, en el País Vasco, en cualquier parte, en Melilla, ¿qué está pasando en Melilla? ¿Qué está pasando en España con estos muros que están poniendo la EU? ¡Uf! Y la canción que quería poner, que no voy a poner porque no hay tiempo, se trata de estos hip hops, creo que son de Madrid, ¿son? Ah, los chicos del país. No, es un rap que han puesto ahora para demostrar la fuerza del movimiento antirracismo de España, con niños de todo el mundo, españoles, diciendo que basta ya. Bueno, aurrera egin beharko dugu. Ya está. Perdona. ¿Puedo seguir todo el día? Tenemos que avanzar. Gracias, lo siento. Gracias.